Bai, orokorrien ni uste partidu nahi indela, ez? Oandik jakinda aurrean burakiko partidua dela, eta gauze badula zuzentzeko, ni uste, bueno, itxura txukune eman deula. Bueno, lesilloik ez da egon, jendien nik uste eskauza joan lanien, ondo egon dela, buru belarri lanien, eta bai, guke balorazio nahiko baikorra indela, bai. Bai, badaude, oandik partidu guztietan egotegi, ez? Oandik normala dan bezala, ba, ritmo aldetik ez gaude eguneko unien, eta bueno, presillo itea guen, eta esajuste batzuk egon daitezke, eta oandik bueno, handik jokalari batzuk alkarrekin minutu asko ez dituzte pilau, bai, zuzenketak badaude egiteko beti otegi, baina bueno, uste gauza honak asko egon diela eta horrek lagunduko digula zuzenketak egiteko orduan. Bai, nik uste baiet, uste nahiko sendo egon gehala ez, lehen esan duguna aurre denboraldien gaude, eta handik bueno, ajuste batzuk eta inderra bada, baina nik uste talde hortatik gaur nahiko sendo egon gehala ez, azkenin Alaves lehenengo mailako talde bada, normala baita ere behaile golaukeran bat beste sortzie, baina nik uste orokorrien sendo egon gehala bai. Bai, esate duena, nik uste jokalari dena lan hona egiten nahi diela, eta azkenien, ba, logikoki hamaika bakarri jokatzeue, bueno, ona da, azkenien kompetitibitate eukitzie baitare taldea, nik uste jokalari jebeaileke kosiente diela, ba, maikekuen sartzi ez dela erreza izango, bueno, nik uste horre taldien maila hilo dezakela, eta positibo dela, bai.